Atzo izan beharko zen lehenengo eguna ja ofizialki azaleratuak, baino Globo enpresak ez zigun ez kontraturik ez da deus ere eskaini, ez da ordan urrutegiak edo egin zuten moldaketa batzuk aplikazioan, baina hori autonoma bezala jarraitzeko. Orduan nahi duena autonoma bezala baldintza berri batzuekin lan egitea, aplikazioa piztean, pues agertzen zen aceptar las nuevas condiciones, no sé qué, tal y cual. Oso baldintza berri oso kaskarrak eta oso txarrak, orduan batzuk, hemen sindikatuko batzuk, langile batzuk ez genituen onartu baldintza berri horiek, eta orduan aplikazioak ez dizuten uzten lan egiten, osea, pedidoak lan egiten beti bezala. Claro, dengo daukagu lan egiteko beharra, baina lan egiteko, pues hori, onartu behar dituzu baldintzak. Batzuk erabaki genuen ezen hartzea baldintza horiek, orduan ja, atzotik ezin lan egin, beste batzuk onartu zituzten eta momentu lan egiten ari dira, eta gero pues, ikusiko dira, ikusiko da epaiketetan edo, zer gertatuko den. Baina onartu, baldintza berriak onartu ez ditugunok, kalean gaude ja. Hasieratik ez genuen ados lay rider horrekin, zen ez zen behar lay rider bat. Badago langileen estatutua duela 40 piko urtetik, eta hori vigente dago, eta epaiketa guztietan emandako sententzia eta hori, pues, argumento nagusia, da, pues hori, langileen estatutuaren lehenengo artikulua. Hor agertzen da nor den langile asalariatua, eta epaileek eta oso argi daukate gu asalariatuak izan behar garela. Baino, claro, negoziazio horretan, egon ziren patronala, COE, gobernua, Espainiako gobernuak, eta bi sindikatu hoie UGT eta Comisiones. Eta egon ziren hiru hilabete hor negoziatzen, eta azkenean lortu zuten patronala konten ateratzen negoziaketa horietatik, eta hori hasieratik ja seinale txarra langileentzat, zen patronala konten atera bada, seinale txarra langileentzat. Zirrikitu batzuk horrela irekita utzi zuten, ba adibidez hori azpikontratazioak egiteko, eta orain zirrikitu horiek probestu ditu kasunetan Globok, esaten, bai, asalariatuak egingo zutela, baino 120 edo hola. Eta gaineko 180, hori, aplikazioan modlaketa batzuk egingo dituzte, ba, autonomoak bezala jarraitzeko. Orduan, da, ora, hasieratik, ja, pentsatua dute, pues hori, legez paso egitea. Pues hemendik aurrera betikoa, lan, osea, borroka eta borroka sindikala eta hori, ba ja momentuz daukagu ja eskuartean. Lab sindikatu bat laguntzarekin, ba hori, ba urrengo salaketak jartzea, hori kaleratze hauen salaketak. Ordun atzo, pues estatu maila, ja batzuk, pues hori, planteatzen ari gara, pues hori, pues igual greba egiteko pues aukera edo bai. Now, chapter 3 and 4.